Gaur Gipuzkoako adinekoen egoitzan greba eguna dela baliatuz, zaintzako langileok kalera atera gara. Zaintzako langileen borroka goraipatzeko eta babesteko eguna da. Zaintzak eraldaketa sakon bat eskatzen du. Eta horren ardura instituzio publikoena da. Ezin da zaintzarekin negozioa egiten jarraitu. Patronal pribatua da horretaz baliatzen ari dena. Baina instituzioei argi eta garbi konpromisoak eta borondate politikoa eskatzen diegu zaintza sistema publiko komunitario bat eratzeko. Bide horretan, zaintzako langileak ahaldunduta gaude, argi daukagu ez dugu amorerik emango eta jarraituko dugu urratsez urrats zaintza sistema publiko komunitario hori eratu arte borrokak indartzen.